arrarua eta harrigarria izan arren, benetakoa da eta funtzionatu egiten du. Adibidez, goazen berriz ere tunel efektua ikustera. Mundu klasikoan, frontoian pilotan jolastuko bagenu, ez? Pilota hormaren kontra botatzen badugu, ezinezkoa da inoiz ere pilotak ez du horma zeharkatuko. Baina mundu kuantikoan ez da horrela. Adibidez, nanometroko eskalako bi objektu metaliko elkarren hurbiltzen baldin baditugu, posiblea da elektroiak alde batetik bestera salto egitea. Naiz eta hemen hutsa egon. Hutsa elektroientzat izango litzateke frontoiaren horma bezala. Eta ela ere, tunel efektuari esker, elektroiak hauek salto egin dezakete. Bai? Tunel efektua oinarri hartuta, orain dela hamarkada batzuk, tunel efektuko mikroskopioa garatu zen. Eta tunel efektuko mikroskopio honekin, posible izan zen atomoak banan-banan ikusi eta manipulatzea. Hau da, tunel efektuko mikroskopio, benetako mikroskopio bat, Donostiako laborategian daukagun mikroskopioa, eta hemen eskuman ikusten duzue nola atomoak banan-banan mugitzen, DIPC hitza sortu ahal izan genuen orain dela urte batzuk. Baina nik hemen azpimarratu nahi nuena da, halako propietate kuantiko arraro bat erabilgarria dela benetako aplikazioak edo benetako gailuak asmatu eta zientzian are gehiago barneratzeko. Baina hau ez da kuantikan oinarritutako garapen bakarra, 20. mendearen bigarren erdian kuantikan oinarritutako hainbait gailu garatu ziren eta nik uste dut lasai asko esan dezakegula gaur egun kuantikaz inguratuta bizi garela. Adibidez, laserra. Laserra kuantika dauka funtzean, laserra fotoiez osatuta dago, energia berdina daukaten fotoi multzo batek osatzen du laserra, eta oso propietate bereziak ditu. Eta kuantikaren bidez, propietate hauek kontrolatu edo manipulatu ditzazkegu, eta laserrak gauza askotarako erabili. Adibidez, erabili daitezke materialak zulotu edo presizio handiarekin mozteko. Erabil daiteke disko optikoetan ere laserra oinarria da. Medikuntzan ere erabil daiteke, ebakuntza oso presizoak egiteko. Edo interneten, adibidez, fibra optikoa ere laserren bidez funtzionatzen du. Kuantika funtzean daukan beste aplikazio bat da GPS sistema. GPS sistema, ez dut esan, baina laserra 1960ean garatu zen, gutxi gora bera. GPS-a 1970ko hamarkadan hasi zen garatzen, baina esen izan 1983 arte lehenengo GPS sistema osoa martxan jarri zen arte. Erloju atomikoetan oinarrituta daude, erloju atomikoen bidez posiblea da denbora oso era zehatzean neurtzea, posiblea da jakitea oso ondo, bi lekuen arteko distantzia zein den. Horrela GPS-an egiten dena da seinale bat bidali, nonbait erabiltzeko behar duen denbora oso presizio handiarekin neurtuz, hortik ondorioztatu dezakegu non gauden. Hau da Global Positioning System GPS-aren oinarria. Kuantikarekin zerikusia daukan beste aplikazio bat oso ezaguna eta oso garrantzitsua da erresonantzia magnetikoa. Gorputzaren barnean daukaguna ikusi ahal izateko, gaur egun ez da beharrezkoa gorputza irekitzea. Adibidez, hezurrak ikusi nahi baldin baitugu, X-izpiak erabilitzazkegu. Baina badaude beste bigun batzuk, muskuloak edo organoak adibidez, ezin daitezkela X-izpien bidez ikusi. Eta hor, kuantikak lagundu egiten gaitu. Eta hain zuzen ere, resonantzia magnetikoan egiten dena da, eremu magnetiko batzuk erabili, eremu magnetiko horiek atomen nukleoak birararazten dituzte, eta biraketa horiek neurtuz, jakin dezakegu nukleoak eta beraz atomoak non dauden. Eta horrela jakin dezakegu non dauden gure organoak, non dauden gure muskuluak. Eta aipatu nahiko nuke, azkenengo aplikazioa da transistorea.
gaur egun erabiltzen ditugun ordenagailuetan, ez ordenagailu kuantikoak, ordenagailu klasikoak, denak transistorez osatuta daude. Transistoreak, azken finean dira, material erdiarolekin eginda dauden interruptoreak, bai? 0, bat, on-off egoera izan dezakete. Eta kuantikarekin, material erdieroale hauen propietateak ondo ikertu eta ondo ulertu ahal izan ziren, eta transistoreak garatzea lortu zen. Gaur egun, esan dezakegu, gure eguneroko bizitzan transistoreak ezinbestekoak direla. Espero dut, azaldu dizkizuedan adibide gutxi hauekin, ulertu izana, zein garrantzitsua izan den, lehenengo iraultza kuantikoan garatu diren aplikazio guzti hauen eragina, ez? Eta nola gaur egun, lehenengo iraultza kuantikoan garapenak, aurkikuntzak, gure bizitzan benetan barneratuta dauden.